Ama, hor diturik gauzitzen nuen maiz, bakardadea gaitik, tradizioa gaitik ere bai. Ez da atzegina haieneak entzutea, oinazea, kutzagarria da. Hala ere, arrez maiten dituen biak, amona eta ama, haiek ni maiten induten bezain batia, norbere aragiaren aragia maitatzen den bezala. Ez nintzen etzean uzu egoten lantegitik irten eta iriko ostatuetara abiatu hoi nintzen, edo eguraldionez espaloietan barrena paseatzen nintzen. New York geometriaz eta estutasunez moldatua da. Osto erori bakoitzaren azpian odol tanta bat kauzitu alda zementuan inskribatua. Lau milioia ate hiltzen omen dira egunero eta milioi bat azuri eta milaka sakur deslai New York itzean. Hudson baiak bos milioi gizonen gernua eta lau milioi emakumeroen hilerokoa darama olioz gantzuturik korronte beti ilunean. Arratzak goizak baino argitzuagoak dira hiri handian mundua itzali eta ziutatea pizten da. Arratzetako kolorean hitzen artean abiatu hoi nintzen, batzuetan etorbide luzeetan barrena oinez ilu, iluna barretiko izaldera arte, East River eta Bronx alderaino ere bai. Neskatiek zeta koloretzuko soinekus, soinekoz, keinuka isterrak erakusten dituzteneko karriketan bera ire ibiltzen nintzen. Ibili, kaitzoriak eskutatzen zirenetik, egunkari saltzaileak jalgitzen zirener arte ibili, horrela biltzen dituen zangoetan orenak. Taberna edo ostaturen batera sartzen nintzen bestetan, lastan soilen baten bila edo barneak whiskitan itotzeko asmoz.